sì, a casa, Nicaragua, poi, ma come poi la fine della laica, pure la laica, e la otte caracol, la tua di tu, la guignata, sa più una volta, non si può che tu la vuoi. Ti ruolo chi? Ma il paesino da Rico, è una, il ruolo io, ma che mi era, che mi carico di un sacco, e che aspetta che venga, che tu cazzo poi non lo sai. Horrek aldiatuko du, baita ere, emakume hauek, ondorengo ikasketak teknikoak egiteko edo alberean edo unibertsitatera joateko aukera, non sei. Patxi Brosa, Kaixo. urtero bezala hemen zaitu Landoñen, ez? Aurten ere, bueno, Xochil akalt, elkartaren eta Andoengo udalaren arteko lankidetza hitzarmena sinatzea, etorrizea. Eta, bueno, lehen osan duzen bezala, urtero etorrizea, baina, bueno, batez ere santakutze gara jean, Bai, ni beti, bueno, lehenago, eguarritan etortzen izan, baina ez, ja hotzai ez eta guantatzen ez da ezerre, eta nola jatean, eta, oza, jan, korputza ez dago, ja, Hango horretaz. klimara eta hango bizi modura hotu zela, orduan. Bai, eta horregatik, badakizu da berrin beti hobeto aguantatzea, eta etortzen naiz, klaro, gero, zantakutzak, eta niretzat izan du dira beti nire festak zantakutzak, eta hor Orduan, bueno, gustoa etortzen naiz eta gero, claro, ona etortze dira Santakutzeta, ba jende hemengoa izan da, baino kanpoan daude zela eta bueno, ba ikusten duzu, ba jendea, ba igual 40 urte este zela ikusi eta hemen festetan ikusi ez. Ta bueno, ba izaten da, oso ja, ezta? Ja, posgarria zuretzat. Bai, claro, jendea berriz ikusteko eta zenbat urte ja Nikaraguan? Ba datorren urtean ingo 30. 30. 30 urte egiten. Eta gutxera era urte guzti horietan proiektu berberarekin osaitza hango Nikaraguako honetan sortu ginean joan dan urtean eintzun 20 urte. 20 urte. Ni lehenago egon nintzen komitez internazionalistak eta mugari gabeko representatia. Eta orduan da guain da 20 urte, ba ja sortu zan Xochilakan. Eta bueno, ta horre lankidetza hitzarmenean bai adierazi duzun bezala, bueno, pixkat proiektu nondik norakoa ta azaldu duzu, ba batez ere hango emakumei emantzipazio bidean edo jartzeko edo dala. Eta bueno, hainbeste urte ondoren zer herriminaik ez? Zer daukaz? Herrimina, zer da hori? Ba hori, ba pizkate nostalgia edo bueno, herriarekin da jaioterriarekin. Bueno, baina nola urtero etortzen naiz, ba, pizkat. Bai, eske gua beste goera da tokiko, osea, gauza guztietan eta. Ta bueno, dauka ba gauzak bueno, ni hemen mendin asko bilenitzan eta ordun hoi bai egiten, claro, ja edade honekin, baina nik ikusten da ba jendia gehiago iteula, oinez eta olako gauzak eta han oso gutxi, klaro, hainbeste euskila dago eta ezin dezu gelditzezea segitu, bueno, lerreinda gelditzezea, eta hor duen, ba, bueno, gutxiko, baino beste gauza daka eta... Osako, hango bizi modu, hango borrokan segitzeko gogoz, bandikan. Bai, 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 hemen gehatzeko horik eta tentazio horik, baten, Ez da zertarako. Ja nire bizi modua ja anda da inko eta ez dakit hemen eta ikustezu situazioa nola dagoen, jende guztia nola dagoen eta nik esaten dut nolan beti ongean txarto hemen dik goitik bera aida jesten jendean beti behian ongea eta bueno ba jendea ja ba osea nola esan ba oituta dagoia horretaz hemen ez hemen ez dago jendea oituta eta han dakuzuen gutxi horrekin ere pozik izaten ikasi ez claro. Alexia.